Haupa. Haupa txu, zelan? Ondo eta zu? Bueno, ba, ondo izan beharko bai. Ez dakit, atxo, asterketa izan neban, eta... Txe, txarto. Ba, ez dakit, baino ziurrenik baietz. Jo, etxean lau gara, etxe txikia, eta dena entzuten da. Ez izan nazazko konzentrau bez, eta... Ja, bueno, otxarkoako hauzo etxera joan zaitek ez ikaster edo Bizkaiko foru aldundiko liburutegira. Ba, bai, eta egon nintzen, baino asterketa garaian petatzen da, eta esan harima bat bez sartzen barruan. Joder, ni auzoan ikasi nahi dudala, ikasi eta bizi, eta etxaukagu lekurik hemen. Ha, normala, ulertan zaitut. Ze, ze ingo duguin. Tabernara? Moske, ez dakit, denbora guztian plan berdinaz, zo zer desberdin ingo dugu, ezta? Ja. Nahi baduzu, play berria dakat etxean. Ez dakit, agian hobeto kalera urten aire fresko bago pizkat hartzeko. Ja. Ba, frontoira, eskupilota partida bat botatxera? Jo, ba, oso ideia ona da, baina hor txisa usain handia dau. Ideia da. Jo, ba, badaki zer egin daik, bai. Jode, beti plan berdina, tio. Ja, ba, zein gogu txau, ezin dugu, ez dugu beste zer egiteko. Azkenean gure hasi aldi propio egin behar dugu. Ba, bai.